Bonbon Beltz da Xuberoan eta sortua den eta antzerki talde bat. Ni naiz Josune Gorostegi, hemen aktore lana iten, sortzaile, idazle, eta? Eta ni Dominika Rekalt Iratzabal, Titika izengoitikoarekin hori ere. Arriminak du izena, izenburu. Gu guaintxe prozesuaren erdian gaude. Badakagu zati bateina, baina guaindik ez dakigu bukaera eta hori guaindik hor dago. Bai baditugu hildo batzuk nundik jo, eta zerikusia dauka zuloarekin. Harriaren zuloa, herriaren zuloa eta gure zuloak. Beti erakusten da oso irudi idilikoa gauzetaz, batez ere enkarguak dienean eta olako gauzetan. Nahi izan dugu begiratu Oñatin, ze Oñatiko herriari buruz egin behar dugu sorkuntza, saiatuko bilatzen zer dago horren azpin, irudi idiliko horren azpilan. Niretzat behintzat oso berria da, esan dudan bezala ez naizelako ofizio hortakoa. Orduan, bai da teknika edo praktikoki filmatzen ditugu gure Josunek esan duen bezala gure improvisaketa guztiak filmatuak daude, eta hor esaten den guztia, guk improvisaketa hortan erraiten ditugun gauza guztiak gero goizeko improvisaketetatik landa ordinagailuan jartzen ditugu hitzez hitz, eta gero imprimatzen eta gero ber probatzearekin edo irakurtzearekin ikusten honek funtzionatzen du, honek ez du funtzionatzen, gehiegi bada, hori oso lan metodikoa da Amankai Gaztainagak pixka bat proposatu dugun lan egiteko modea, eta egia da gure salsa-malsa hori, sopa hori, kaos. Hortikan gauzak oso argi gero ateratzen direla eta teknika radikal bat da nonbait eta niretzat behintzat oso lagungarria dena, argitzen duena pila bat. Oñatin kultura oso aktibo dauela eta askotan arazoak egiten ditugula eragile eta kultura udal departamentuen arteko agendak bateratzeko orduan. Zaila itexaku, auzo mailan be Oñati oso auzo asko dituen herrixa da eta maiatzetik hasi eta irailera arte asteburuero jaiak dira Oñatiko auzon baten. Edo egun bereziak ospatzen dira, korpusak dialako edo gero San Miguelak iritsi arte. Orduan, kulturalki bizirik dau. Guk jarraituko duguna bultzatzen da, edo honekin bentsat lortu gura duguna da beti, hala izaten jarraitu deixela, kalitatezkoa, sormena herritxik sortutakoa eta batez ere euskalduna izatea, ez? Uste dut, 25-30 antzerki taldek beraien aurkezpena egin zutela, proiektu batena, eta hortatik 5 aukeratuak izan dira, eta beraz, 25 kanpoan gelditzen dira. Hori da, pixkat, errealitatea ere, eta kanpoan gelditu direnentzat, pixkat frustrantea. Askotan ere gaina kanpo geratzea edo barrun geratzea ez dakaz erikusirik ez kalidadiakin, ez konpainiaren trajektoriarekin, beste gauza batzuk die ere askotan erabakikorrak aukeratzerakoan. Hori ere justuare ez da, ez? Baina, guk aprobetxatuko dugu aukera.